Hau da, kooperatibismoari buruzko lehenengo mai ingurua edo hitzaldi sorta. Gutxi gora bera, 20 minutu, 25 minutuko hitzaldia izango dira, eta ez da mai ingurua izango, beraz, galdera egiteko tartea gordeko dugu hitzaldi bakoitzaren ostean egiteko. Nire ondoan Javier Agirre daukat, bera da UPVHUko irakaslea, filosofia sailekoa, Platonen eta Aristotelen aditua, eta berak hitz egingo digu Jose Azurmendiren Arizmendiarreta, Jose Azurmendiren Arizmendiarretari buruz, Gaizka Urrestiren luzemetraian. Ba mi esker, ez era horretik, ba eskerrak edo zorionak, no, antolatzaile eta eskerrak ba egitaldi honetara ba gonbidatu izanagatik. Oso gauza bitxia da, hiru maikideon hitzaldien izenburuan Arizmendiarreta izena, agertzen da eta bueno, jakina da guztiz logikoa. Esperientzia kooperatibistari buruz hitz egitea da Arizmendiarretari buruz hitz egitea. Bai? Eta nire naiz aditu bat jakina, baina gustatuko litzaidake eta hori da nire gaia ona ekarri duana da pelikula bat. Ta pelikula ura da El hombre cooperativo. El hombre cooperativo da Gaizka Urresti, ba zinegile bilbotarrak ba idatzi, zuzendu eta ekoiztu zuen ba pelikula bat. Pelikula da iazkoa, oker ez banago, bai, 2018an estrenatu zen hemen Arrasaten. Zergatik pelikula bat? Zergatik aukeratu dut pelikula bat, bueno, hemen ba Jose Azurmendiren inguruko kongresu honetan ba komentatzeko. Bueno, badira arrazoi batzuk. Eta lehenengoa da Arizmendiarreta eta Arizmendiarretaren obra hurbiltzeko benetan baliabide paregabea delako. Oso pelikula ona da. Zentzu horretan. Gaizka Urrestik, ordu terditan, bueno, dira 87 minutu hoietan saiatzen da, ba, argitzen, pertsonaia, gizona, no, Arizmendiarreta, eta bere obra, eta benetan oso ondo egiten du. Hortarako gainera eske baliabide sinematografiko edo hizkuntza sinematografikoaren baliabide guztiak erabiltzen ditu edo batzu bentsa da pelikula bat, da luzemetraia bat eta da en fin, eduki estetikoa edo alde estetikoa kontuan hartzen du. Adibidez, da pelikula dokumentala, hori bai, eta pertsona izaki batzuen azalpenak agertzen dira, baino oso ondo antolatuta daude, oso ondo egituratuta daude azalpenak, oso ondo egituratuta eta gainera oso gauza bitxia da, Arizmendiarretaren bizitzari buruz hitz egiten duenean, marrazki bizunen bidez egiten du. Orduan, nahiko pelikula erakargarria da, estetikoki ere. Orduan, hori da, en fin, lehenengo arrazoia, Arizmendiarretaren bizitza eta obra ezagutu nahi badugu, da aukera paregabea, oso baliabide ona. Gero oso ondo islatuta dago garaia ere, oso ondo islatuta. Kontuan hartu behar da, gau, Arizmendiarreta ezagutu behar da, 27 urterekin joan zen Arrasatera, 1941an, justo Gerra Zibilaren ostean. Nondik zetorren? Bueno, seminariotik.
seminarioan burutu zituen ikasketak, ba, gerratea ba, amaitu ondoren, eta kartzelatik ere pasa zen. Oker ez banago, hilabete bat pasa zuen ba, kartzelan, gudaria edo gudarien ba, bataioan parte hartu zuelako. Ez zuzenean burukan baizik eta kazetari bezala. No? Orduan, bueno, hilabete bat pasa zuen han kartzelan, espetzeratu zuten, eta atera zenean Gasteizko seminarioan jarraitu zituen ikasketak eta burutu zituen, eta 1941 Arrasatera bidaltzen dute. Eta oso gauza bitxia da, zen, gau, bidaltzen dute, ba, horra, eta ondorengo 35 urteotan, ba, Arrasaten bizizango da, eta bere obra osoa garatuko du Arrasaten. Pasako ditu 35 urte, bere lan bizitza edo bizitza pastoral osoa pasako du Arrasaten. Eta oso interesgarria da, beste aldetik, eta da bere obraren aspektu bat, kontuan hartu behar dugu, ba, bere obra erraldoia garatuko duela frankismo garai osoan zehar. Hau da, 41 doa Arrasatera, eta hiltzen da 76an, justo azaroan, ba, justo Franco hil eta urte bat geroago. Orduan, horrek ba, bere obra ba, haundiagoa egiten du. Eta hori ere oso ondo islatuta dago pelikulan. Eta gero badago beste arrazoi bat, jakina eta da Jose Azurmendi. Jose Azurmendiren presentzia pelikulan. Da, pelikula horretan, edo pelikula hura egenuke ulertuko ba, Jose Azurmendiren presentzia kontuan hartu gabe. Da, pelikularen protagonista bat, da, bueno, desente hitz egiten du, Arizmendi arretari buruz eta esperientzia kooperatibistari buruz, eta kasualitatez, nik, bueno, oso laguna daukat sinegia, eta komentatu zidan, bai, osea, pelikularen protagonista erreala, da, izan zela, Jose Azurmendi. Ulertzen dugu, zergatik. Jose Azurmendiren tesi doktorala da 1984koa, eta pelikularen izenburua da Jose Azurmendiren tesiaren izenburua. El hombre cooperativo. Arizmendi arreta, el hombre cooperativo. Hau da, Jose Azurmendiren tesi doktorala izan zen Arizmendi arretaren esperientzia kooperatibistari buruz. Eta jakina, Jose pasa zituen 5 urte lan horrekin. 5 urte pasa zituen. Eta irakurri nahi zuet, pelikulan 11 aldiz agertzen da, Jose, 11 aldiz. 11 azalpen edo adierazpen egiten ditu, no? Batzutan dira esaldi pare bat, baina beste batzuetan, ba, pixka gehiago luzatzen da. Eta irakurri nahi dizuet testutxo bat, bertan, pelikulan, en fin, ba, Jose Azurmendik komentatzen duena. Esaten du, nire harridura haundirako deskubritu nuen gizaki benetan berri, harrigarri eta aberats bat. Eta orduan nolabait maitemindu nuen edo maiteminduta bukatu nuen Arizmendi arretarekin. Eta lan egin nuen 5 urte eta horrela idatzi nuen El hombre cooperativo, bere pentsamenduaren bilduma hori. Nire belaunaldiko guztiek bezala irakurrita nituen Marx, Lenin, Trotsky, Mao eta abar. Eta niretzat sorpresa handia izan zen gizon horien asmo eta ideia oso antzekoekin, baina trataera erabat diferente batekin lan egiten zuen gizon bat. Eta beraz,
bere idealismoa eta errealismoa batera harritu ninduen. Eta, edo laburrago esan da, aurkitu nuen esker diferente bat. Hori da, Jose Azurmendik Aimendiarretari buruz esaten duena. Edo hori da, bere esperientzia eta esperientzia horretatik bizi izan zuena, edo esperientzia hura da, pelikulan transmititzen diguna. Bapatean, bueno, autore, aipaturiko autore horiek guztiak landu ondoren, Marx, Lenin, eta bar, bapatean iristen da Arrasatera, eta Arrasaten aurkitzen du, topo egiten du apaiz batekin. Bueno, apaiz, apaiza, hogeita hamabost urte pasa zituen, Jose honek Arizmendiarretak Arrasaten, baino bete zuen jerarkia eklesiastikoaren azken maila. Osea, ez zen inoiz parroko izan zen adjuntorea, hau da, laguntzaia, inoiz ez zen iritsi parrokora. Osea, ez zen trepatu, baina, kao, gero gertutik, egindako lana, ikusten dugunean, kontuan hartzen dugunean, da lan ikaragarria. Orduan, hori izan zen, Jose Azurmendik, Aimendiarretaren obran aurkitu zuena. Komentatu behar da, eta behin eta berriz komentatzen da pelikulan. Komentatzen da, Aimendiarreta ez dela intelektual bat. Ez da intelektual bat, baino ala ere, asko idatzi zuen. Asko idatzi zuen. Baino, bere obra guztiz akabanaturik dago, ez daukai inolako niongo sistemarik, ez dago sistematizatuta, eta orduan Jose Azurmendi saiatu zen Aizmendiarretaren obra sistematizatzen. Eta oso gauza bitxia da, ze komentatzen duen? Komentatzen du, bueno, obra oso sakabanaturik dago, ez du inongo sistemarik, ez du kanon bat, ez du, ez. Baino, obra sistematikoki irakurtzen duzunean, ikusten duzu bere pentsamendua oso pentsamendu sistematikoa dela. Hori esaten du. Beste momentu batean komentatzen du, hori batzuek esaten dute, da oso gauza atzegina. Zeta, ideia hundiak itz txikiak, ideia hundiak itz txikiak. Hori batzuk agertzen dira hori, esaten dute, bueno, mesan, homilian, homiliak botatzen zituenean, elizan, hori igandetan, inorket zuen ulertzen, eta tipoak hitz egiten zuen, baina guke genuen ulertzen. Orduan, eta batzutan, ark berak, ofeko, azalpenak agertzen dira, Arizmendiarretarenak, berarenak, eta ark berak esaten du, jo, ez duzu ezer ulertu, ez da, eske gaizki hitz egiten du, eta benetan gaizki hitz egiten zuen, oso itxuraz, maten du, eta inork ez zuen ulertzen, baina gero bere obra eta bere jarrera munduan oso ondo ulertzen zuten. Eta hori da, hain zuzen, Jose Azurmendik ikusten duena. Eta hori da, edo ikusten dut, Jose Azurmendiren obran islatzen duena. Nolabai ezatearen edo izgutxitan, ezatearen, Jose Azurmendik hor, bueno, jakina, Jose Azurmendi Frantzisko Tarrazen, eta tesia egin zuenean, oraindik ere Frantzisko Tarrazen, eta marxismotik zetorren, Zer ikusten du hor, edo ze aurkitzen du Aimendiarretarekin izgutxitan, kapitalismoa ulertzeko bestera bat, kapitalismo humano bat ikusi zuen, eta hori behin eta berriz aipatzen du, no? Hau da, ekoizleak dira jabedunak aldi berean, dira hori da ikusten duena. Ekoizleek ekoiztu egiten dute, baina ekoizpenaren jabeak dira langileak beraiek. Eta aspektu horrek atentzioa
deitu zion. Nola batera ulertu zituen edo elkartu zituen enpresaren balioak eta balio etikoak. Hori da. Gero badaude beste aspektu batzuk, Jose Azurmendik beste Arimendiarretaren beste aspektu batzuk aipatzen ditu, sakondu gabe baino hor usten ditu. Adibidez. Momentu jain batean esaten du Arimendiarretaren abertzaletasuna edo nazionalismoa inoiz ez zela epeldu eta inoiz ez zuela iskutatu. Are gehiago, bere ustez, Arizmendiarreta beti izan zen susmagarria. Eta susmagarria izan zen, bi aldetako militante entzat edo pertsona entzat, bai sistema momentu horretan sistemaren alde zeuden partetik eta bai abertzaleen partetik. Hori da beste aspektu bat, nik ez dakit, hori Jose Azurmendik komentatzen badu, egia izango da eta sinistu behar, gero abertzaletasun nura egia esan ez dut gehiegi ikusi, eta izango nuke utxienekoa dela baino Jose Azurmendik komentatzen du. Gero, beste aspektu bat da Arizmendiarretaren lan pastorala eta lan pastorala edo hartzai lana nola ulertzen duen elizatik, nola ulertzen duen. No, nola lehenengo momentutik gizartean eta gizarterako lan egiten duela, lehenengo momentutik, eta batez ere gazteekin. Osea, imaginatu dezakegu, 1941an Arrasate bezalako herri bat nolakoa zen. Izan ziteken. Gero, 35 urte pasa ondoren ikusten dugunean, hor, ze erekin erraldoia egin zuenean, pentsatu behar dugu ze indarra dagoen, no, pertsonaia horren atzean. Eta hori, Jose Azurmendik ere azpimarratzen du. Ze garrantzia ematen dion hezkuntza sistemari, lanbide hezkuntzari, gaztei eta bar. Eta beste aspektu bat, honekin amaitu nahi dut. Momentu batean, Jose Azurmendik komentatzen du, bere garaian, apaiza izatea oso merezigarria izan zela, Arizmendiarretarentzat, eta har bultzaturiko esperientzia kooperatibistarako. Hau da, azken finean, eliz gizona zen, apaiza zen, eta Frankoen garaian, elizak toki privilegiatua, edo toki privilegiatu bat bete izan zuen. Eta hori hala da. Baina beste aldetik, beste zerbait komentatzen du, privilegio hura orain susmagarria ikusten dela. Hau da, Arizmendiarreta, eliz gizona, izateagatik gaur egun nahiko bazterturik omen dagoela, hori ere komentatzen du. Edo nola ere, ni ikusi ez bauzue, oker ez banago pasaren, azte honetan eman dute Euskal Telebistan, baino ikusi ez bauzue Bimeon dago, eta benetan da oso pelikula, oso luzemetraia interesgarria, eta oso interesgarria ezagutzeko edo hurbiltzeko mugimendu horretara, zer izan zen, nori izan zen pertsonaia hura, eta aldetik ere, Jose Azurmendiren beraren pentsamendua ere,
neurri batean edo alde bat ulertzeko. Mila esker, hoi da.